izan da harresien artean Donostiote daude izatasunaren baianak bizitza osorako ote da bizitza osorako ote da bizitza osorako ote da bizitza osorako ote da Nere etsaiak maite ditut. Etsairik ez daukanak benetako lagunik ere ez du izaten. Etsai bat kalean agurra ukatzen ikusten dudanean, badakit nere lekuan nagoela. Etsai bat berriro haserretu zaidala jakitea, bide honean noala jakitea da. Etsai batek nitaz idazten duen bakoitzean, nik idatzitakoaren indarra baieztatzen dit. Etsaiena da dagoen maitasun eterno bakarra. Bizitza osoan gogoratzen dituzte zuk egindako irainak. Bizitza osoan gogoratzeko moduko iraintzat har daitekeena egia bakarrik izan liteke. Gezurrak, arinkeriak, ezjakintasunak ez du hainbeste irauten. Egia atzeman eta adierazten jakin zenuelako dauzkazu etsaiak. Lagunik onenak ere aitortuko ez dizkizukeen doainak aitortzen dizkizu etsaiak. Nola ez maitatu zurekin hain bihotz zabala dena. Apatxo. Moduz? Esan duztien? Torren amalauan gose greba bat antolatu duzuela? Bai, abenduaren 14 18ra. Eta egunero gauza ezberdinak egingo doguz. Gauza? Baitzaldiak, bertso saioak, herriko gazteekin, langileekin, eta Gernikako ituna sinatu zuten alderdiekin kontzentrazioak egunero. Eta bukatzeko 18an ekitaldia eta gero manifestazioa. Eskatzen duzue bertan? Presoak eskatzen dauzen gauza berdina, haurepe borrokaldien dauz eta. Euskal presoen eskubideak onartuak izatea, gaixotasun larriak dituzten presoak eta kondena beteak dituztenak askatzea, bizitza osorako espetxe zigorrakin, dispertsioarekin, isolamenduarekin eta zenidei egiten dozkien miaketekin behingoz bukatzea. Etxe politika gero eta gaiztoago, Bai, gero eta gaiztoago. Eta ia presoak beraien eskubide jabe direnean, Euskal Herriko gatazka konpontzeko ematen diren pausoetan, aldutenean parte hartu beharrezkoa data. Bai, holako ideak beharrezkoak dira. Jende espetxetan dagoen errealitatea zein den ezagutzeko. Ja, muntxadagaz, egoera krudero negaz amaitzen dugun. Hori da bai, lortuko dugu. Eta gauzatxo bat, urtarrilaren 8an Bilboan egingo den manifestazioa zelara basatoz? Noski, noala! Ezin daute egin. Orduan, bertan ikusiko gara. Gero arte, eta aurrera da hostia. Baitxo, gero arte. Presoen odola Biharamun argitzeko zain Mendekuaren gauean Estatu bihauen ziegetan Osasuna galdu duzu Imperioaren pozoiak Usteldu ez duen lorea Askatasunak zendauko zaitu